Guamaya. Hola, elkarrekin nintzen bete arte. Zelaien sartzen zuazten eran kontatzen jugo gea, bat, bi, hiru, lau, hogei, zuek lehenengo hogeiek, N letra junbartzate, elkarrekineko azkeneko letra, N letra. Urruna beste hogei, ia, urruna beste hogei, beste letra batea. 200 sartu dagon, kontatzen segiko du. Elkarrekin letratan zareten pertsonak, edo horri gartzate zelaien bekaldea. Ta E-bostak intzaretenak, zelaien goikaldea, planoz ateratzeko alegie. Ta ja ikusten danen, dana utxik daula, dronetio, hasiko zate nik esatik zuten momentun, pixkanaka letrak aurrez ensaion, tokazaizuen letran gainea etortzen. Euskitako kremat hartu alimazue, igual beharkoa, Ipurdik gabo jarri beharko? Mi nombre es Nika, soy de Eslovenia. Vale, a ver. Esto es Leite. Ang chacha na mula.